gaurko egunarekin Iruñean hemen HT-rik ez eguna ospatzen ari gara. Orain eguardian manifa zaratatsua egingo dugu, hainbat alderdien egoitzen aurrean gure HT-ren aurkako desadostasuna adieraziko diegu, eta gero bazkari egingo dugu Alegria Peñan. Honen ondoren, atxaldean, HT-ren aurkako tribila egingo dugu peñaren barruan, eta zazpietan HT-ren kontrako kantua, alde zarretik, nabarreriatik abiatuta. Eta azkenean, gazteen dako, eta juerga gogoa duenen dako, aintzina tabernan, hainbat kontzertu eta DJ-ak egongo dira. Hau ospatzen ari gara HT-ren aurkako borrokak aurten 30 urte betetzen dituelako. 30 urtez aritu izan gara Euskal Herri guztian HT-ren aurka. Iparraldean aspaldi ja borroka hau irabazia daukate, eta orain gu hemen jarraitzen dugu hegoaldean alik eta borrokaren kontra egiten, ez da? Obrak aurrera doaz, baina urte hauetan ez dute azpiegitura gelditu, bukatu ahal izan, eta aurreikusten da Euskal Autonomia Erkidegoan 10 urte tarratuko luketela oraindikan ere, eta Nafarroan inbertitzen nahi direnen kopuruen arabera 30-40 urte, ez? Orduan borrokara batzeko eta borrokan jarraitzeko deialdia egiten diegu euskaldun guztiei.